Bai, bai, ikusi dut. Eta beti ikusten dugu etxean, bai, umeekin. Gustatzen zaigu asko, bai. bai. Bueno, nik uste dut or, tarakoia adina pasatu zaidala. <laughs> Joan nintzen, gaztean nintzenean, eta nik uste dut momentuak badirela zure bizitzan, eta momentu hori pasatu zaidia. Bueno, oraindik geratzen dira bilerak egiteko idazkari nagusiarekin, baina nik uste dut oso edatua dagoela alderdi sozialistan posizio politiko hori, ez? Batez be gu garelako alderdi popularraren alternativa eta Espainia behar du itxaropena esgaltzea, ez? Ezin dugu konformatu, zingara konformatu berriro alderdi popularraren gobernu bat eukitea, eta politika berdinat e, jarraitzea sufritzen hemen e, gure herrian, ez? Orduan aldaketaren hitzaropena eta alternativa mantendu egin behar da, Gu gara alternativa horren buru. Horrela nahi izan dute e, Espainiako hiritar guztiak horrela geratzea eta nik uste dut e, argi geratuko dela datorren larun batan hori e, izango dela gure posizio politikoa, ez? Bueno, beste komite federal bat izan behar dugu eh, alderdiaren kongresua eh, deitzeko, ez? Orduan eske eh, izango litzateke nire aldetik eh, lelokeri bat e, eh, posibilitate posibilidade horri, ez? Egongo delako, baina gauza bat da beste batzorde federalak eh, egitea eh, eta posizio politikoa aldatzea, ez? Nikuz, ez dut ikusten alderdia posizioa aldatzen, ez? Batez be, gainera, orain Gaur goizean, egunkariak irakurtzerakoan, ikusi dut arriduras Maria Dolores de Cospedale adierazpen batzuk, ez? Eta agian alderdi popularra ez dauka, inondik inorako borandatarik bere politikak aldatzeko. Orduan, ezke, e, iritarrei eta Espainiari e, beste alternatiba bat bilatu beharko. Zai, diogu, ez? Hmm. Nik beti irakurtzen dut Felipe Gonzalezen artikuloak eta beti segitzen dut atentzio handiz bere adierazpenak, errespeto handi, handia diot, baina esan behar dut eh, ardura orain daukala Pedro Sánchezek, bera da idazkari nagusia, gaurko gizartea eh, asko aldatu du, gauzak ez dira batere errezak, eh, jende asko sufritzen ari da eh, ba, errezesioaren ondorioak eta krizialdiaren ondorioak austura eta sakaban atze handia eginda gure herrian krizialdiaren ondorioz, jendea pobreagoa da eta nik uste dut alderdi sozialista ez zindu eh, bermatu, ez aktiboki, ez pasiboki alderdi populararen gobernu bat e, hori argi daukat eta, eta hori mantenduko dut nik batzorde federal honetan eta beste batzuetan ere, ez? Nik uste dut oraindik ez gaudela eskenatoki horretan, ez? Eta eskenatoki horretan egongo bagenu, esango behar, esan behar dut ez, ez dela gure ardura. E, hau da, e, alderdi popularraren ardura da, bete-betean, bilatzea, akordioak, beste alderdi batzuekin, ber, eurekin, haman komunean daukaten gehiago, ez, alderdiekin. Ba, gainera, e, nik uste dut e, alderdi popularra ez dakit e, konturatu bada, konturatu den, e, ba, Espainia aldatu dela, baldintzak aldatu direla, gauzak ez daudela batere errez, erraz, eta eurak ez bakarrik behar dutela gehiengo bat investidura saioa salbatzeko, baizik eta baita ere, nik uste dut beharko zuketela e, ba, bueno, gobernu bat osatzea, Beintzat, ba, apoio gutxi batzuekin, ez? E, estabilidade bat lortzeko legealdian. Orduan, nik uste dut, eh, or, lan hori, oraindik, ez da gola egiten alderdi popularra. Fidatzen du guztia alderdi sozialistaren abstentzioara. Eta nik argi esan nahi dut. A, alderdi sozialista ez du bermatuko alderdi popularraren eh, gobernu bat. Uan, nik uste dut ez daudela hori ikusten, oso lasai daude, pentsatzen dute ez, da, ez dagoela ezer berririk, dana dagoela berdin, eta, eta bueno, nik uste dut eur, fokoa eta atentzioa eta presioa ipini behar dela alderdi popularraren gainean. E, iritarrek gainera horrela e, e, nahi izan dute, ez, eurak boskatuenak izan dira, orduan eurei tokatzen zaie erantzun bate matea, inbestidura zaiorako. Bueno, nik uste dut, andoni, e, ortuzarrek egiten ari du, ari da taktifismoa, ez? Eurak e, begiratzen ari dira hurrengo hautezkundei, eta es, e, gainera esaten dute bata eda, eta bestea, ez? Es, esaten dute guk ez gara bustiko investidura saioan, baina, bueno, lasa egon, gero legealdiaren denboran, azten denean, ba, guk babestuko ditugu zuen legeak edo zuen proposamenak eta akordioak lortuko ditugu. Aizu, ba, hain seguro basauz, akordioak lortuko dituzula legealdian, zerretik ez duzu bermatzen rajoiren gobernua, bermatuko duzu geroago, beste modu batean, baina bermatzena bermatuko duzu, ez? Ordan, ikuste dute gainera, eh, alderdi jeltzaleak, pasadan legealdian, gehiengoa gehiengoa, eukiduen gehiengoarekin alderdi popularra, eurak egon dira alderdi popularrarekin akordioak egiten, ez, ez batean, baizik eta iaia hogeta ia, martapiku bider ezberdinetan babestu dituzte, alderdi popularraren legeak, alderdi popularraren politikak, hori horrela izan da, eta ja, hasi dira esaten, horrela izango dela etorkizunean, ez? Ba, bueno, nik uste dut, E, eurak e, jakingo dutela, nola, nola saldu posizio hori, nik uste dut e, honestoago izango litzatekela, babesa ba, ba, ba eman baita ere investidura saioan. <coughs> Ez, ez da, ez da utzi bazterrean. Ez, Pedro Sánchez eh, argi dauka baita ere gehiengo eh, aldaketaren gehiengo hori dagoela kongresuan, baina esaten dugun moduan pauso pausotik pausokara joan eh, Juan Bergara, ez? Orain da Alderdi Popularraren momentua, eurak izan dira bozkatuenak, eta eurak mugitu beharko dute fitxa ez, eta bat, bilerak izan alderdi ezberdinekin, eta bilatu gehiengo, eskumako gehiengo hori Espainiako gobernu bat osatzeko. Ez badute lortzen, bueno, gure txanda izango litzateke ez, e, beste konponketa ezberdin bat lortzeko eta beste gobernu ezberdina bat lortzeko. Eta lehenengo, lehenengo mugimendua izango da baita ere kongresuko maia osatzerakoan, ez? Mm-hmm. <laughs> Bueno, oraindik ez dute eser eser aurkeztu, ez dugu ezer eser ez aurkeztu eta ez dugu ezer esan horri buruz, baina daukagu, daukagu buruan beste gehiengo bat lortu behar dela kongresuko mailan, ez? E, nik uste dut e, dagoen indar oreka e, kongresuan hori isladatu egin behar da maira eta nik uste dut bermatu behar dela e, mai horretan gehiengo ezberdin bat, aldaketaren gehiengo ezberdin bat, ez? Nik uste dut horretan, horretan gaudela. Bueno, eh, oraindik oso, oso goiz daz, goiz da hori hori horrela e, eh, datzeko, ez? Baina ikusiko dugu. Bueno, guk eh, egin dugu eh, legealdi honetan e, giro sozial bat euskal politikei, beti nabardura ipintzen e, politika gizarte politikan eta enplegu politiketan, ez? Azken finean gure helburua da hiritarren arazoak e, konpontzea, ez? Eta beti ikusten dugu iri, gure hiritarren kezka nagusiena da enplegu falta, aukera falta, hortan ipini dugu guk gure lan eta gure niabardura guztiak legealdi honetan eta baita ere, esan behar da legealdi honetan e, erakundeak funtzionatu badute, e, fiskalidadea aldatu badugu, diru sarrera gehiago lortzeko eta bermatzeko eta mantentzeko gure zerbitzu publikoak izan da alderdi sozialistaren sozialistari esker eta gure ekimenei esker, ez? Hortan jarraituko jarraituko dugu, ez? Nik uste dut herri honetan e, argi euki behar dugula gure helburu nagusiena da E, ba, bueno, aukera ematea hiritar guztiei, berdintasuna bermatzea hiritar guztiei, aurrera begiratu modernizatzea gure herria, etorkizunerako erronkei erantzunak bilatzea eta guk e, nik uste dut gai garela erantzun horiek e, eskaintzeko euskal gizarteari, eta aldi berean ez burua e, galtzea iraganean galdu zuen moduan gure gure herria eh, eskubide erabakitze eskubidea eh, jarraituz eta Kataluniako ibilbidea jarraituz ikusi dugu nola dagoen Katalunia politikoki momentu honetan nik uste dut ez dugu lanai nik beintzat hori ez dut nahi nire herriarentzat ikusi dugu baita ere orain dela gutxi nola e, estanda egin du sistema politiko guztia erresuma batuan, ez? Nik ez dut nahi hori nire herriaren txan, nik uste dut gure gizartearen kezkak beste batzuk dira, eta hortan zentratu behar gara, guk beti izan gara oso alderdi arduratzua, baina aldi berean beharra, behar, behar txua, eta hemen e, e, Euskal Herrian nahi dugu horrela, horrela jarraitzea, ez? Bueno, ez dakiz esparru politikoa betetzen duten, ez? Azkenean oso gazeosoak dira. E, pentsa ezazu, azizirela hitz e, egiten transversalidadeari buruz, eskumak eta eskerrak ezabatuz, gero esker muturrean e, ipini dira, diskurtsoan, baina praktika politikoan nik beste lider beste federazioko liderrekin hitz egiten dut eta esaten didate askotan harriduraz bozkatzen dutela eta babesten dutela Alderdi Popularraren hainbat eta hainbat ekimen erkidego ezberdinetan, orduan oraindik ikusi, ikusi behar da zer dan, zer diren, ez? Baina argi daukat posizionatu direla e, abertzaleen e, ikurri guztiak hartuz, ez? Eta, bueno, e, autodeterminazioaren e, eskubidea defendatzen dute, hitz egiten dute preso politikoa buruz, hitz egiten dute konflikto politikoa buruz, bueno, hortan posizionatu dute, ez? E. Bueno, gauza bat da, e, ze, lehenengo eta behin ikustean nondik nora etorriko diren, ez? Eta gero legebiltzarreko eguneroko lana, adibidez, nik eskera bertsaletik oso urrun nago. Hainbat eta hainbat eh, ikuspuntu politikoetan eta aldiz eh, izan gara kapaz eh, akordioak eh, lortzeko adibidez etxe bizitza eskubidea bermatzeko Euskadin eh, legealdi honetan, ez? Orduan nik uste dut akordioak izan ditzaketela e, legealdian politika konkretuei buruz, baina akordioak landu egin behar dira, ez? Baina herria eta etorkizuna irabazteko nik uste dut oraindik e, definitu gabe daudela, ez? Bueno, ikuste dute alor horretan behar dela lan diskreto asko hau da diskrezioarekin lan egin, talde politiko guztiak baita ere zuurtziz eta helburu politiko argirekin ez hori hori da egin behar dena iraganean hori emaitza onak eman zituen, eta nik uste dut etorkizunean eta datorren legealdian landu beharko ditugu hainbat eta hainbat gai eta nik uste dut diskrezioarekin eta adostasun zabal bat bilatuz landu egin beharko direla. Bueno, abustuan espero dut <laughs> egun batzuk hartu, bai, familiarekin egon, baina oraindik eratzen zait lan asko, bai. Bai, hau izango da ez gelditzea eh, momentu bat ere ez eta bueno, daukagu Madrilgo eh, baita ere kongresua, ez dakit noiz izango den, baina adost, adostu genuen egitea Espainiako gobernua osatu eta gero. Orduan, bueno, ba, hainbat eta hainbat gauza daukagu Eskuartean bai.